berriro ere etxera aldarrikapena Iruñeko bihotzera ekarri dugu. Ekainean esan genuen, urrunketaren amaierak ez duela berarekin ekarri euskal presoen eskubide urraketen amaiera. Izan ere, etxeratze prozesua oztopatzeko oraindik orain mantentzen den salbuespenezko politika baten aurrean gaude. Audientzia Nazionalaren eta Fiskaltzaren jarrerek argi adierazten dute mendekuan eta gorrotoan gotorturik jarraitzeko autua egin dutela. Noiz eta herri honetan etorkizunari eta elkarbizitzari ateak irekitzeko aukera paregabea dugunean. Noiz eta pixkanaka akordioak eta urratsak ematen ari garenean. Noiz eta herri honetan gehiengo politiko, sindikal eta sozialak argi eta garbi esan duenean konponbide bat behar duela preso, ieslari eta deportatuen auzia. Askotan esan dugu ez dugula inungo privilegiorik eskatzen. Salbuespena indargabetu eta lege arrunta aplikatuz euskal preso guztiak etxera bidean jartzeko unea da. Horregatik gaur Iruñeko udaletxe plaza honetatik gure aldarrikapenean berresten gara. Zabaldezagun lau aizetara euskal preso, ieslari eta deportatuen etxeratzearen aldeko aldarria. Jarrai dezagun etxerako bidean urratsak ematen. Denak etxean izan arte. Etxera, etxera eta etxera. Eskerrik asko. Euskal presoak!